Zientzia, teknologia, ingeniaritza eta matematikaren esparruetan, eguneroko lana erantzun berriak aurkitzean datza. Eta erantzun horiek erabat baldintzatu dezakete etorkizuneko gure bizimodua. Hala ere, historikoki esparru horietan gizonezkoak jardun dira. Egoera baina aldatu eginda. Emakume ausart eta aintzindari batzuk pixkanaka eta zailtasun handiekin ate blindatuak botatzeko gai izan dira. Eta irekitako ate horietatik neska belaunaldi berri bat sartu da. Eskerrik asko! Izan ere, orain bidea ezagutzen duten erreferenteak dauzkagu. Gure pasioak bizi ditzakegu eta etorkizunean nolakoak izango garen amestu. Irtenbide berriak ikertu, teknologia berriak garatu eta ingeniaritza proiektu handiak zuzendu ditzakegu. Aro berri batean gaude. Eta emakumeok ere aldaketaren parte gara. Gu ere, etorkizuneko Euskadi eraikitzen ari gara. EITB, gizarte transformazioan ekinean.